27. ipuina, lurreko abereak eta goietako hegaztiak. Jeikizen herrieta eta hausi odolezko bat lurrean dabiltzan Lauoineko eta goietan hegaz dabiltzanen artean. Ez batzuk ez besteak atzeratu nahi ziren haserrean egotetik. Ikusirik sagusarrak lurrekoa garaituko zituztela goietako hegaztiak, handiagoak eta indartsuagoak ziruditelako, alde egin zuen hegaztien aldetik, igarotzeko Lauoinekoen bandora edo aldera. Egunak etorri eta joan zebiltzala, presatu ziren beste bataila edo auzi gogorragoetarako. Lehenengo herrietan batzuk eta besteak gelditu ziren igarri ezinik nor izan zen gogor eta garaitiago. Etorri zitzaien ordea, hegaztien bigarren herrieta odoltzurako lehen berekin eduki ez zuten arranoa. Hoiek bildu eta elkarturik, jaitsi ziren lurrerantz ekiteko gorki, lehoi, zezen, otso, bazurde, katamotz eta txikietako horiei ere bai. Ze ikusteko ederra. Goian hainbeste hegazti atzapardun, behien Lauoineko izugarri beldurra zartu behar zutenak. Arrano pilo batek beren egotzarren hotzarekin sartzen zien isua behekoei. Zetozen gero beste hegaztiak eta beren moko eta tzaparrekin zauritzen zituzten.